asko gure ikaskaira etortxagatik. Aro modernoko historia kontatuko dizuegu antzerki baten bidez. En nuestra pequeña función de teatro os queremos demostrar lo que hemos aprendido de esta época que transcurrió desde el año 1492 hasta 1789. Surgieron cambios muy importantes: el descubrimiento de América, todo lo que la afectó, la primera vuelta al mundo y la importancia de la navegación, diversos descubrimientos, inventos, cómo vivían en esa época. Ikasi duguna ikusi ezazue. Ikusi duzuen moduan, zein behin aro bat non jendea aresi zinguratutako herrietan hasi zen. Herrietako une garrantzitsuetan gazteluak zeuden. Han bertan eragarriak nobleak bizi zirelarik, hori bai, herrizumea beti handikientzako lanean zeuden. Sasoi hau erdi aroa zen. Urteak joan, urteak etorri, gauzak aldatzen ari zirela, navigazioak garrantzi handia hartu zuen, eta erabat den aldatzen hasi zen. Aro modernoa lekturiko sasoian sartu ginen. Zergaitik baina, Kolon Italian marinen trebea zen eta bizitza parmoa zuen. Asiara iristeko bide berri bat aurkitzeko nahian zebilen. Itxaso zirengo zen, baina horretarako dirua behar zuen. Azteko Portugaleko erregi eskatu zien, baina beraien ezetza jaso ondoren Espainiakoi eskatu zien. Hauen baiezkoak jaso eta gero abentura hasi zen 1492ko abuztuaren 3. Eskerrik asko, lortu dut dirua, nire ametsa beteko da, abentura hastera doa. Batzuk geroago, Lurra ikusten dut. Zer? Nola? Lurra? Benetan lurra! Kapitaina! Zer entzun dut? Lurra? Indiara heldu gara, nire helburua bete da. Aita jainkoa, ledeinka gaitzala. Lurra heldu gara. Benetan? Aize poza! Kolonek benetan indiara heldu zela pentsatu zuen, baina egia ote zen, lurralde hartan bazegoen bizia. Eta Zuk estandarte marinera. Bai, kapitaina. Jarrez izu lurralde honetan gure estandarte. Espainiako lurraldeak onaino etxen dira. Makurtu zaitezte jainkoa guztiunaren izenean. Ez, kanpo hemendik, uzka itxasue bakean, hemen ondo gaude. benetan Kolonek eta bere taldeek sarraskeriak, lapurketak eta hainbat ondorio eskaz eman zizkien lurraldeari. Ordura arte bizia zuen lurralde honi. Inuitak. Gu hemen bizi ginen, ipar polaren ondoan, gaur egungo Groenlandian. Era berezian bizi ginen, igluetan natura karinatu gabe. Hau izan ginen, eguzkitako betaurrezleen asmatzaileak. Gautan handietako indianak. Gu estatu batuetako Mississippi ibaiaren inguruan bizi ginen. Gu hogeita hamar nazietako indiarrak bizi ginen hemen. Adibidez, Komantzea, gerlari trebeakin. Pasamos
Amerikako biztanleak. Gaur egun Amerikako Estatu Batuei dagokie gure lurraldeak. Ibai handiaren inguruan bizi ginen. Akatsak, navajoek, nekazari eta beltzein onak ginen. Batik bat. Baina batzuk gerlariak izaten jarraitu zuten. Aztekak. Gu hemen bizi ginen, gaur egungo Mexikoz, herri aurreratuak ginen, eraikin handiak egin genituen, piramide mailakatuak. Gure imperio Hernango Aztekan armadak suntsitu zuen. Maiak. Gaur egun Nicaragua Kolombia ingurunean bizi ginen. Nekazari bikainak ginen eta guzti agurtegi asmatu genuen. Eguzkia eta ilargia gurtzeko piramideak egin genituen. Inkak. Gu gaur egungo Peru, Ekuador diren herrietan bizi ginen. Nekazari eta artisau onak ginen. Machu Picchu hiria eraiki genuen. 1530an Francisco Pizarro eta bere soldaduak suntsitu genituen. Ikusi duzuen bezala aurkitutako lurraldeetan bazegoen biziak. Eta gainera ez odonolako zibilizazioa. Ezagutzen bezala, aro moderno nabigazioak izan zuen garrantzia aipatzekoa da. Eta ez pentsa, ez soilik kolore. Besteak beste Fernando Magallanes nabigatzailea eta militaren espedizioa dugu adibide gisa. Portugalgo erregari diru laguntza eskatuta honek ezetz izan zion. Espedizio horretan bidean bizitatuko zituen uharte batzuk Espainiaren jabetekoak zirelako eta ez zutelako istilurik nahi. Beranduago Gazteleko Carlos lehenengo Espainiar erregari proposamena egin eta honek baiezko eman zion. Horregatik 1519ko irailaren 20an 5 ontziz osatutako espedizioa Sanlúcar de Barramelatik atera zen. Eu, Fernando Magallanes, e voy a traer moitas especies e completar o camiño que quixo facer Colón. Mendebaldetik ekialdera urruneko bidea luzea eta gogorra izan zen. Barneko lizarrak. Non vamos a dar volta. Gosea eta eskorbutoa bezalako gaixotasunak sufritu. Indiosa! Ikusi duzuenez bezala, Filipinetan borroka batean hil egin zuten. Eztabaida eta desadostasun ugariren ostean, nik Juan Sebastián Elcano espedizioaren agintea hartuko dut. Mendebaldetik abiatu ginenetik ia 3 urte igaro dira. Mundua bira eman diogu munduari lehen aldiz. Ameriko eskuziak bere bizidetuen elkartak edota mapa zuzen, eta Kristobalen aurkitutakoa ingresela beldurtatuko. Amerikoren omenez kontinente berriari Amerika ditu ziren. Ma como, Cristóforo, ma como, Colón, no es vero. Este mapa no es un correcto. Un nuevo continente en la India. Beste naturan zen, etxu bat Basko Garrona izan genuen. Hau ere Magallanes bezala Portugalera. Eu vou cercar África, cercarei na India polo este.
Herritik hirietara bizitzera etorri gara. Gure gaztelua gutxi eta herrietan luxuzko jauregiak irekitzen gabiltza. Hiriak zabaltzen eta handitzen doaz etengabe. Asko gainera, arraiz inguratuta babesten gabiltza, gaizkile eta malapartatu asko baitago hortik. Larruak, oialak, nire brodatuak onenak dira. Armak, erramintak, ez dago menderatuko ez dudan burdinik. Zeta, oiala, tildagaiak, espezia, Amerika eta Asiatik eta ekarritako produktuak, prezio zinobean. Aleluia, badaukat beste komposizio bat. Pintar, pintar, pintar. Mona Lisa, reconda feliz. Bizimodu gogorra bai, baina behintzat gutako asko lurraren jabe izaten ari gara jarra. Begira nolako artoak, patata eta piper gozoak ditudan baraitzean. Tomatea da zenuen, ezta? Bai, noski. Azkenik aurrerapen ugari eman zituen aro modernoak. Honetariko garrantzitsuenetariko bat, joan ez duten berden inpresa, zuek hobetu lehertzeko gaur egungo fotokopiagailuaren argazkia. Pues sepa vuestra merced, ante todas cosas que a mí llaman Lázaro de Tormes, hijo de Tome González y de Antonia Pérez, naturales de Tejares, aldea de Salamanca. Kopiatzeaz naskatuta nago. Lasai, nire makina berri honek gai adina kopia egiten ditu. Orain edonor lortu handitu liburuak. Ez soilik erregina, nobre eta fraile. Hain garrantzitsua zen navigazioan ere hobekuntza itzelak izan ziren. Nau eta karabela egiten gabiltza. Arraunik gabeko belantziak. Orain baino azkarragoak eta seguragoak. Mapak ere hobetu ditugu. Ameriko? Obviamente, señorina. Horrekin edo iparrorratxa eta astrolabioarekin bezalako tresnekin itxasuan zehar bidaia luzeagoak egiteko gai gara. Buen viaje, amici. And finally, Let's see. our great mother invention. Hello, I am Hans Lippershey and I invented the telescope in 1690. And the telescope is to see stars and to see distance. Hello, my name is Cornelius Jacobson and in 1620 I invented the microscope. It has helped to investigate viruses and diseases.
my name is William Spitzer and I invented the calculator in 1623, which is you can do maths difficult operations. Hello, my name is Christian Fires and I invented the telenovela in 1656. Please second to know the time. Hello, I am Lugar and in 1705 I invented a umbrella for protect yourself from the wind and sunshine. I am Bartolomeo Cristofori and I invented the first piano in 1709. The piano is for make another different music. Hello, my name is Benjamin Franklin. In 1753, I invented the electric bus. It protects people and buildings from the lightning. My name is John Montague. I am the Lord of Sandwich in England. In 1762, I invented the sandwich, a good bike for when you are in a hurry. Hello, I'm Pastor Matthew, and in 1783, I invented the parachute. This device can save your life from a plane crash. Hello, I am Comelius Rebel and in 1795 I invented the submarine. The submarine was used for explore or for war. Fueron 300 años de descubrimientos, progreso cultural, desarrollo económico y ahora qué? Liberté, égalité, fraternité. Orain jarraitzeko ekitaldi honekin, bakoitza bere gelara joango da eta bakoitzari gure gelan jarraipena egingo dugu, bakoitzari gelan, bai?